Galdera batekin hasiko naiz. Aurrekon, El Paisen egin zioten Richard Gerberri galdera hau. ¿Cuáles son las capacidades que tendrán que desarrollar los niños para el futuro? Eta orduan, berak eratzuten zuen resolver problemas, trabajar en equipo y seguir aprendiendo conceptos por su cuenta. Nik egi esateko hezkuntzan gaudenok azken urteetan asko hitzein dugu horri buruz, ez? Asko entzun dugu lana egitea, taldean lana egitearena, batez ere bizitzaren aurrean gauzak nola atera aurrera, nola egin edozein arazoren aurrean nola aurre egin, ez? Hori izan beharko litzatekeela helburu nagusia hezkuntzan. Richard Gerberrek oso ondo esaten du, eta niri ekarri zidan burura, beste haunik askotan irakasleekin eta ibiltzen izenean askotan erabiltzen duten infografia hau, ez? Zaten du, gaur egungo ikaslearen gaitasunak eta ezaugarriak dira, zuek nola egongo zineten hemen. Hau, zein idatziz modu eraginkorrean komunikatzeko gaitasuna. Sare ezberdinen artean komunikatzeko gaitasuna, bizkortasuna, malgutasuna eta egokitzeko gaitasuna aldaketen aurrean, ezta? Kemena eta ausardia, erresistentzia, empatia eta laguntzeko prestutasuna, etorkizun zena, begiratzea ondea ze gertatuko den etorkizunean eta harren aurrean egitea gauzak, autoerregulatzeko gaitasuna, ilusioa eta baikortasuna, jakimina batez ere, nik uste dut hau dela punturik importantena, ezta? Jakimina eta irudimena aukitzea, ekimena eta enpresa zena, enpresa bizi hori, eta pentsamendu kritikoa eta arazoen ebazpena. Zuek nola ikusten duzu zen burua? Eskolatik atera zinetenean nola zendeten, gutxi gora bera? Bai, ez? Más o menos. Orduan, guk gaur egungo ikasle bati galdetuko bagenio, zenbat area pikorra dago hondartza batean, granos de arena, eluke jakingo nondiken jun. Edo non lor ditzaket berri fidagarriak, ez luke jakingo. Zergatik ez luke jakingo? Ze guk ez dugu erakusten hau. Guk erakusten duguna, eta pixkat esageratzen nahi naiz, baino nik etapa ezberdinetan ematen dut klase, batxillergoan 25 urte damazkit klase ematen, unibertsitatean nago orain, masterretan ere ematen dut klase. Orduan, badakit, horrelako galderen aurrean ez daudela ohituta ikasleak askotan. Zergatik ohituta daudelako, errepikatzea guk esaten duguna. Orduan guk esaten balin badugu, gero hori ederki asko memorizatzen dute eta errepikatzen dute. Baina, beste gaitasun asko ez dituzte, guk ez dizkiegulako ematen, ez? ¿Qué papel desempeña de ahora en adelante el profesor de las aulas? Galdetzen zion baita elkarrizketa horrek, ez? Eta Richardek esaten zuen, que necesitamos a los mejores profesionales. O sea, pensado, no los que quedan rebotados y van a hacer la carrera, etcétera, no, los mejores profesionales. Eta gero, baino, claro, beak beste puntu baten esaten dut, tendrían que actuar como profesionales. Eta nahi horrek ere, atentzia handi ematen dit, ze askotan irakasleok, iruditzen zaigu, ez daukegula zertan egokitu aldaketa guztietara. Eta bitarten, enpresa batean makina berri bat jartzen dutenean, garbi asko makina horretara egokitu egin behar dute, ikasi egin behar dute, eta abar. Eta bitarten, irakasleok betiko apuntekin, betiko gauzekin, etorriko da, ni jubilatuko naiz, hori autokritika pixka bat eginez irakasle bezala. Orduan, datorrenari buruz hitz egiteko, nik usten dut hezkuntzan ezinbesteko referentzia da Horizon txostena, ez? Horizon txostena mundu mailan argitaratzen da, eta guain lehenengo aldiz, lehengo urrian, argitaratu zuten Europa mailan. Gertutxeago geratzen zaigu, eta honek egiten duena da, aztertu ze erronkak dauzkagun hezkuntza mailan, zeintzu diran joerak, eta zeintzuk teknologiak joera horiek aurre egiteko. Orduan, Aula Planetak ere, orain dela gutxi egin du beste horrelako milaka profesionali galdetu, eta hauxe izango litzateke argazki orokorra egiten duna, ez? Bai gailuen inguruan, bai joera pedagogiko egongo diren, bai dispositiboak eta horrelako gauzak, ez? Baina nik Horizon txosten hartuko dut referentzia gisa, eta orduan, eta bakarrik gehituko naiz, hemen, Horizon txostenak esaten duna da, gauzagarriak izan litezken gauzak, gauzagarriak normaltxeo in litezkenak, zaiak direnak eta oso zaiak. Eta bira ze jartzen duen gauzagarrietan, nahi denetan iaia igual zaiena iruditzen zait. Irakasle eskoletan, magisteritza eskoletan eta hori, IKTak txertatzea, horretan ari gara. Ni naiz lekuko, Mondragon Unibertsitatean lan egiten dut horretan, eta horretan ari gara.
Baina gero, irakasle eta ikasleen kompetentzia digital eskasa gainditzea. Irakasleon kompetentzia digitala da gai bat oso sakona eta ibilbide luzea daukena. Gaur egun, Europako markoak edo esaten du irakasle guztiok jakin beharko genukela, irakasle eta edozein profesionalek, ez da, zuek etzeate libratzen, esan nahi dut, edozein profesionalek gure alorrean jakin beharko genukela informazioaren tratamendu egokia egiten, nabigatzen, informazioa ebalatzen, kritikoak izaten, informazio hori gordetzen ez gure ordenagailuan, beste odeian, beste moduetara, komunikatzen jakin beharko genukela, baino teknologia berrien bidezko elkarri ekintza egin beharko genukela, kanal digitalen bidezko lankidetza, bata besteekin identitate digitalaren zainketa, edukiak sortzeko gai izan beharko genukela, edukiak sortzeko web 2.0 ematen dizkigun aukera guztiak aprobetxatu beharko genituzke, bideoak, audioak, hor dagoen guztia, timelineak, denbora lerroak, mapa kontzeptualak, dana, horretarako eta argitaratzeko eta erabiltzeko sarean dagoena egile eskubidei buruz jakin beharko genuke, Creative Commons lizentziak eta hoien inguruan, segurtasunari buruz ere jakin beharko genuke, nola babestu ordenagailu bat, nola babestu datu pertsonalak, ingurunea, eta bukatzeko beste bloke bat izango itzateke arazoen ebazpena, ez? Behar teknologikoak identifikatu, arazo teknikoak konpontzen jakin beharko genuke neurri batean, eta nahi asko interesatzen zaidan puntu bat, ez? Kompetentzia digital horretan, komentatzen izuen horretan, hutsuneak identifikatzen jakitea. Ze garbi dago, hori da, guain markatzen dana, baina hemendiken gutxira ez dakigu zeintzuk izango diren, behar izango ditugun, bai irakasleok eta bai edozein profesionalek ze kompetentzia behar izango ditugun. Bueno, hori pixka bat esaten izuen, horizon txostenak markatzen duen hortan ze gauzak diren egingarriak, eta orduan indarra jartzen du irakasleon kompetentzia digitalean. Baina joeretan, eta zer datorren bat 2 urteko epe horretan, social mediaren edo komunikabideen, badakizue Facebook, Twitter, Flickr, horiek denak, horren hazkundea nabarmena da. Eta hori erabili beharko genukela edo erabiltzen egon beharko genukela horren potentziala hezkuntzarako. Irakaslearen eginkizunaren berrazterketa, irakaslea transmisore bezala ez dauke inongo zentzuik, eta egin beharko genuke pauso bat aurrera eman, nik komentatu dizuedan hasierako infografia horren bide horretan heltzeko gure ikasleak gaitasun horiek guztiak lortu ahal izateko, ez? 3-5 urtera baliabide irekien garrantziaz, Open Educational Resources, ez dakit zuek sarean ibiltzen zaten, erabiltzen dituzuen ziur nago baietz, besteen bideoak, besteen edukiak, eta bar. Pixka bat horri buruz ari gea, ez? Irakaskuntzarako ezinbesteko altxorra da hori. Eta ikaskuntza mota hibridoen hazkundea nabarmena da, online, batez ere online terrenoan nabil, eta garbi dago, geota gehiago, bai maila txikitatik hasi eta batez ere unibertsitate mailan eta goi mailan, online irakaskuntza nola ari dan sartzen, ezta? Eta etorriko dana. Ze hori, tendentzia hori oso garbia da. Bai profesionalen prestaketarako, lantegi batean, eta beste edozein esparrutan. Eta gero, beste joera bat, oso nabarmena, uzten dana pixka bat arreazio, baina leno hasierrek komentatu duen bezala, ez dakigu, esaten daren 5 urtera agian da hurrengo urtean, edo agian egon beharko lukeia, baina datuen analiziarena, big data. Den hartzea, ez du ja, ez dugu ezer egiten, denak gauza bea ikasten, gaur egun ez dauke inongo zentzuik, dena digitalizatuta bali badago, bali badakigu ikasle batek nun dauken utxunea, berari bilbide propio bat emateko aukera izan beharko genuke. Azken finean, datuen analizi horrek horretara eramango gaitu. Ez dakitzen bat tardatuko dugun horretan, baina geota nik askotan esaten detena da,
nik norbait eukiko banu gertu karreran bat edo zerbait esango ze gomendatuko zenioke ikasteko eta hori, nik beti esaten dut, datuen analizia izan barrauke karrera etorkizun handikoa, zergatik ze enpresa guztiek, ikastetxe guztiek, erakunde guztiek beharko duten norbait, jasotzen den guztiaren datuen analizia egiteko, eta beti ere, pertsonalizaziorako eta batez ere hezkuntza munduan bakoitzari berea emateko. Ez dauke inongo zentzuik bestelako irakaskuntza batek irakurri hainbeste azken urteetan irakurtzen daramadan ez. Orduan hor daukazue, datuak oso interesgarriak dira, ze nola kontsumitzen dan, orduan orain datorrena da irakaskuntza konektatua, leno mintegietan ikastetxean bertan ikasten genuen gaur egunez. Gaur egun nire iturririk aberatzena ikasteko Twitter da. Nik Twitter bidez jarraitzen duten jendea, mundu mailako profesional onenekin batzen nau. Eta dakit momentu oro zer egiten duten, zer ikasten duten, eta nik haiekin ikasten dut. Eta beste batzuk nire bitartez ikasiko dute. Eta, bueno, dauzkeu hauek pasa ingo ditut, irakaskuntza irekiaren are komentatu dizuet, gero eta tendentzia handigoa da, irakasleok kapazak izango bagina sortzeko, imaginatu zer aian iten, irakasleok sortzen ditugu gela batean, PowerPointak, aurkezpenak ez dakiz zer, aldameneko gelan, aldameneko ikastetxean, herri ondokoan, provintzia ondokoan, Espainia mailan, mundu mailan, denak gutxi gora bera eduki berdintzuk ematen ari gara, eta denak ari gara gauza beha sortzen, eta ez deguna da iten da, konpartitu. Eta konpartituko bagenu, eta dena lizentzia irekiekin ipini, askoz ere probetxua garriago izango litzateke denontzat. Eta aldaketak egingo genituzke, eta hortiken joko genuke. Horretarako oso importantea, lizentzien inguruko baita jakintza hori eukitzea. Pasengo dut hau, eta teknologiaren inguruan, bat datorren urten aurten ja, suposatzen da Horizon txostenak markatzen duen erreferentzia nagusiena da, eskola guztik egon beharko genukela ja odeian lan egiten. Ez gure pendrivearekin alde batetik bestera, ez nik favorito bat gordetan ere ordenagailuan geratzen da eta gero juten naiz etxea eta ezin detan kontsultatu, dena odeian, edo nondik eskura, eta gaina horrek emango liguke, bueno, jungo naiz pasatzen hor ikusi dituzue, jungo naiz pasatzen, horrek emango liguke aukera partekatzeko, jendearekin ez dakit ohituta zaudeten odeian lan egiten besteekin konpartitzen dokumentuak, eta horrelako edo nondik kontsultatzen eta barrez. Honek ematen digun zalantza ere kontuan eduki behar deuna, izango da datuen pribatutasunaren inguruan, ez? Denak Googleekin ezkontzen balin bagara, bazkenean Google-i oparituko dizkiogu gure mugimendu guztiak. Baina, hala ere, gauzak hortxe daude, hor uzten dizkigu. Beste tendentzia teknologiko oso importantea mugikorrena da, kontuan euki ikerketa asko daudela honen inguruan, mugikorrek daude hor dauzkezue zifrak, hezkuntzarako aplikazioak die bigarren jetxienak izan ziren itunesen 2013ko datua da hori, baino 70 bilioi aplikazio jetxi ziren iaz. Eta horietatik bigarren jetxienak hezkuntzakoak dira. Zuen seme-alabak eskolan zuek ikusten duzue ari direla erabiltzen hori ikasteko? Aplikazioak daudenak eginda oso potenteak direna eta bat? Ez, dauzkeuna da ikastetxe guztietan mugikorrak debekatuta. Zuen seme-alabak debekatuta dituzte mugikorrak ikastetxetan? Bai ez, gure eskola guztietan debekatuta dauzkagu. Pentsau, ze potentziala galtzen ari garen, ez? Bueno, horrek ere, eta denak dauke kompetentzia digitalarekin lotura, ez? Ikaslek ez balin badakite zertarako dien gailuak, gure ikasle guztik dauzkate mugikorrak, hori ni baino beto dakizue. Eta oso interesgarria nola kontsumitzen dan, adintarte ezberdinetan nola kontsumitzen diran edukiak. Gure hor tartean 14, 16, 24 tarte hortan jaztau prentsa idatzia. Hau da, oaintxe bertan ateratako estudio bat, ikerketa bat, erresuma batuakoa, eta
Eta ikusten duzue, tarte horretan ja horia desagertu egin dela. Eta gehiena da larroxa. Eta arroxa kolore horrek esan nahi du smartphonetik joaten direla adin tarte horietakok edukiak kontsultatzera. Eta bitarten guk, ezaztu, eskolatan dauzkagu debekatuta. Zer egin liteke eskola batean mugikor batekin. Bideoak ikusi, grabatu, bideokonferentziak egin, liburu digitalak, biztaratu, apunteak hartu, eta horrelakoak. Uste liatzen nahi naizela, ze hoik altxatu die, eta 1000 gauza dauzke kontatzeko, baina, bueno, beste tendentzia bat, gamification edo gamifikazioa da, hau ere jokoen mekanikak arlo guztietara eramatea, jartzea ataza ez da lan bat, erronka bada, beste nivel batea pasatzeko emango dizu sari bat, hoiek guztiak, adibide pila dauzkezu esaren, bai umentzako eta bai business school eta denetan, flip classroom, 3D inprimagailuak, hezkuntzan laborategi virtualak. Ez da baka, enaiz zai teknologia hitz egiten nahi naiz teknologia eta ematen dizkigun aukeraz hobetzeko pedagogia eta hobetzeko gure jarduna irakasle bezala. Eta nola, bialdu egin behar nauten gauza asko neuzken kontatzeko, baina Eleno ere hemen aipatu da ikasteko modu berriak dira importanteak, irakasleok jakitun edozein profesionalek gure personal learning environmentak eduki beharko genituzke, ikasteko ingurune pertsonalak, jakin nundiken atera informazioa, nola konpartitu gure sareak. Interneten, Fernandok esan duen bezala, dena dago, webinarrak, webcastak, mokak, badakizu zer dira hauek, MOOC, kurtso masibo, online, denak doain, denon eskura, eta bar. Orduan, importantena da, tendentzietan ikusi dezue gutxi gora bera zer esan deten joeretan, baina nik indarra jarriko nuke, amaitzeko honekin, irakasleon kompetentzia digitala, edozein profesionalaren bezala, gaur egun zein dan badakigun. Baina ez dakigu hemendiken urte batzuetara zein izango da. Horregatik oso importantea da kompetentzia digitalen hutsune horiek edo beste hutsunek identifikatzen jakitea eta norbeak bere ibilbidea jarraitzearena. Orduan, honekin bukatzet, ¿qué percepción tiene el sistema educativo español? Galdetzen zioten entrevista horretan. Eta esateu, ez da caduco. De hecho, está anclado en la era industrial. No es efectivo para el mundo de hoy, donde se necesitan empleados creativos y capaces de pensar por ellos mismos. El sistema español, donde solo se enseña y se controla, no tiene sentido. Hola, ez du behar gehiago esatean, ikusten dut honekin laburtzen deula. Eta usten zaituztet, John Dewren esaldi honekin, ez? If we teach today as we taught yesterday, we rob our children of tomorrow. Ez dakit itzulpena behar dan, baina leheno bezala erakusten balin badeu, egiana da lapurtzen gure seme alabei, ikaslei, etorkizuna, tabanoa, zer bestela.